Amugek Euskadiko emakume ijitoen elkarteak Romania adin emakume ijitoen urratsen atzetik izena duen liburua argitaratu berri du, eta ari horri tiraka jardunaldiak antolatu ditu azaroaren 11an Bilborroken. Emakume ijitoen bizipenak eta hausnarketak jasotzen ditu liburuak jardunaldietan hizpide izango direnak. Izan ere, belaunaldi ezberdinetako emakumeei eginiko elkarrizketak biltzen dira bertan, EAEko emakume ijitoen memoria kolektiboa osatzeko. Romania adin emakume ijitoaren urratsen atzetik da jornada. Bilborroken ospatuko da astelehenean, eta hau izan da erreferente ijitoak izateko. Liburu honek biltzen du 11 emakume bizitzaren historia. Kontatuko dugu nola bizitzen dugu emakume ijitoak. Zer dira gure erreferenteak, zer da gure tapaketak, gure bizitza liburuan dago, gure dia. Emakume ijitoek beren egunerokotasuna ezagutzera emateko espazioa ere izango dira jardunaldiak. Jendarteak ijitoen herriarekiko dituen aurreiritziez aritu da Zintia Klaberia Dubal Amuge elkarteko kidea. Baloran jarri nahi izan du gainera emakume ijitoen arteko ahizpatasuna. Nire lagunak ez dire ijitoak, baina zuk joaten zara denda batera eta beti daukazu segurata zure atzetik. Nik egin nahi nuen batxilergoa, nik goi maila bat egiten ari naiz orain. Eta nik laugarren mailatik batxilergora pasatzera nire tutorea esaten nintzen. Ez apuntatu, erdi mailara bat joan, eta matrikula, no me daban la matrikula, nik apuntatzeko, eta nire lagunei bai, eta nik esaten duen. Zergatik berari bai, eta niri ez. Hori antigitanismoa da. Gure feminismoan ideia bat da, ideal bat da, antigitanismoa apurtzea. Antigitanismoa gaztelaniaz da odio específico hacia los gitanos. Gure herrian sororidad dago. Nik zuri laguntzen dizut, zuk niri, emakumeak oso babestuta gaude, hori gure herrian emakumeari papel importante bat ematen zaie. 220 emakume inguru batuko dira Bilborroken datorren astelehenean, emakume ijitoen aferari heltzeko. Besteak beste, historiako emakume ijito erreferente ez arituko dira, baita berdintasunaren aldeko borrokaren orainaz eta etorkizunaz ere. Beren memoria kolektiboa osatzari tartea eskainiko diote gainera. Erronka baina, emakume ijitoen borroka guztiona egita izango da. Inoiz entzun da emakume ijitoen bizitza. Beti ikusten da Gypsy King, palabra de gitano, hori ez da realitatea. Guk egingo dugu, kontatuko dugu errealitatea. Zer da gure bizitza, zer egiten dugu gure umeak edukatzean, zer dira gure dificultateak supermerkatura joatean. Orduan, nik joaten naiz beste emakumeok gure perspektiba ikustea, gure desberdinak ikustea, eta gure lutsa jokatzea gure plan. Nahi dugu zuek gurekin gure lutsa erronkatzea. Sozietate ez ijitoa, ijitoen herria ezagutzea. Ez duzuei ezagutzen. Daukazue estereotipo gehiago eta guek ez gara horrela.